Gaur Hamaikako langileok erronka berria dugu. Baleta dantzatzen ikastea ez da erraza izango, baina hori bai maisu ona daukagu. Izan ere, Igor Yebra Bando Ibarrara etorri da Zorba el Griego obra orkestera. Igor Yebra ikustera etorri zarie? Bai. Etorri zarie, bere obra ikustera edo bera, mutila ikustera? Bere obra. Bere obra. Noski sinisten duzuet, argita garbi. Zer espero duzu obra honetatik? Ez dakit. Dia guapo agertzea, mailakin? Noski. Bai hori eta ondo egitea. Hori. Eta zuek badakizue zeo zer baletaren inguruan? Pausuren bat edo lan guri erakusteko? Ez. Saiatu bez? Baia gaur ikasten duzuen zeo zer gero guri erakusteko, bai? Bale. Ondo pasa, neskak? Berdin, agur. Aurtengo programazioaren barruan olako ekimen bat sartu izanari? Egokia eta oso ondo iruditzen zait, bai. Danen eskura egotea dantzaldi bat. Igor Yebra ikustera etorri zarie, aldez aurretik ere ikusi duzu inoiz, ala hau lehenengo aldea? Ez, hau da lehendabiziko aldia. Entratu ginen hona zetorrela eta ikustera besterik gabe. Zer espero duzue? Badakizue gutxi gora bera zer den ikusiko duzuena, ala ez dakizue zer momentuz? Ez, badakigu Zorba el Griegorekin zer ikusia daukala, baina ez dakigu zertaz doan, ez ez. Nik ez dut ikusten mailakin, ez dakit igual behar bat etorri beharko zinen mailakin gero hemendik urten da balet pixka bat praktikatzeko, ez da? Ez. Hori bakoitzako beria. Han suposatzen dut berak ja dantzatuko duela nahikoa eta guk ikustera bakarrik. Jende asko ikusten dugu hemen, baina ez dakit jende guztiak ondo dakien, berez hemen zer den ikusiko duguna. Zuk, dakizu ondo zer den gaur hemen izango dena? Diskatxo bat bakarrik. Igor deitzen da eta dantza bat egingo du. Ez dakit hip hop edo ez dakit break, ez dakit zer egingo duen. Hip hop ez da baina hurbil baleta. Bale, ondo. Asko gustatzen zait. Oso ondo orduan. Bai. Leku, aproposean zaude orduan. Zer espero duzu obra honetatik? Ez dakit asko neska horrengan, baina uste dut kontzertu gona izango dela eta hori. Ez dakit nik ondo kokatuta zauden. Hemen izango da Igor Yebra. Ez dakigu kontzertu hori buruz, baina besteari buruz, ere. Ez dara geratuko orduan Igor Yebra ikustera? Ez. Baina badakizun ordan? Ez. Ani Gartibururen exa da. Ani Gartiburu baina bestea ez dakit. Ikusten zaituzte hemen eskina batean, ez dakit hemendik ondo ikusiko duzuen gaurko ikuskizun hau? Ez, baina gero leku abiatu behar dugu. Lagun baten bila gaude, hasi etortzen denean joango gara lekuaren bila. Lehenengo aldia da, aste nagusian egiten dela olako zeo zer, nahi esan berez baleta kanpora ateratzen dena. Zer deritzozu horri? Ondo, niretzat da azkenean dantza mundu guztira ailegatzea edo, eta guztiok ikus dezagun zenolako aukerak daukagun beste gauza batzuk egiteko edo ikusteko festetan. Hortaz aparte ere, Igor Yebra izatea
garrantzitsua da, ezta? Horrek erakartzen dago, ezta? Bai, azkenean, dantzari famatua denez, jende gehiago erakarriko du. Así que... Zuek zer deritzazue ekimen honi? Oso interesgarria, batez ere Igor Yebra ere bilbotarra denez eta batez ere hemengo jentea apoiatza eta babestea garrantzitsua da bai. Baleta dantzatzen saiatu gara, baina ez dago modurik maisu ona baina ikasle txarra. Beraz, hobe kasetaritza lanetan jarraitzea.